musika horren paisai sonoroa eta atmosferak eta texturak eta hori dena, ze bere lenguaia ez dut batera ulertzen, hori ere esan behar dut. Diskoan dauden piezak ez dakate egitura klasikoak, ze ez dakit ikaslea nintzela jo izan itun pieza klasikoak, baina gero ez nuen hori ikasi eta ez dakit nola egiten dan sinfonia bat. Beraz kantuen egiturak eta libreak dira, bakoitzak berea, kantuak eskatzen duena. Eta, bueno, bukatzeko, aipatuko duet musikariak, zazpi gera, bost mundu klasikotik datoz, lau orkesta, Euskadiko Orkesta Sinfonikoak, bat Bilbokoa, eta bihertzean taldeko perkusionista Kalo Sarantzegi. Eta, bueno, hau da, dena. Eta ez du ez zeo zer galdetu,